Durangoko azokaren 48. edizioak bere ateak ireki ditu eta hemendik igandera arte milaka euskaltzale pasatuko dira eta ia 1000 nobedade aurkeztuko dira. Beti urtero etortzen gara eta azkenean ez da bakarrik hemen barruan dekogun gira, baizik eta Durango osoan igertzen den jendea eta postuak eta holako gauzak. Gu durangarra gara eta sartu gara ona ikusten ia zer dagoen urtero bezala. Kolak ikusi ditugu, baina anima hoin gara barrura sartzen, laguna ere bakagu lanean eta izarro ikusi dugu hemen. Eta nire neskalagunari asko gustatzen jako eta erregalo bezala. Urtero etortzen gara eta bueno, ba, euskal kultura sortzaileak ba, pues hori, ikustera zer aurkezten duten azokan, bai musika, bai liburua, bai eta umentzako pues, jolasak, liburutxoak. Gustatzen zait asko ba, jendea ikusten duzula, sortzaileek, beraiek ba, gertik, zerbait, beraiekin hitz egiteko aukera daukazu, ba, esplikatzen dizute edo esaten dizkizute gauzak, orduan ba, hori gustatzen zait. Gustatzen zaigolako musika eta literatura eta ba, egun pasa etortzeko. Giroa eta daudela pues, gauza asko toki berdinean. Dena ikustera eta bulego ere ikustera. Bulego, bai, asko gustatzen zaigolako. Erosti du bulegoko diska. Eta sinatu gaitzera, ezta? Bai. Bueno, etorri geha pixkat, ja, aurretik pentsauta ze erosi, ze bestela hemen etortzezea eta danetik erostezu. Orduan ba, bai, etorri geha liburu batzuk, diska batzuk eta hori. Eta gero herritik baita, ba, baita daude zenbait denda edo artista daude herritik eta baita ikustera. Lehenik etorri gara nogen kontzertua ikusteko eta gero bai, ez dekogu helburu zuzenik, baina bueno, batez ere musika arloan dekogu interesa. Bai. Bueno, ba, umearen txat zerbait fijo. Eta gero ba, segurazki libururen bat, eta gero abertzer aurkeztu duten musika arloan, ba, eta kegulako ze diska berriak aurkeztuko dituzten. Ba, liburu asko eta berritxarakako gauzak. Erosiet Carmele Jaion liburua, gero Julen Alonson liburua baitare, gero bi vinilo hauek, eta hori. Lortu bidut egin beste sinadura, hainbat sinadura, hasi que bai, baina bueno, gehienak ezagututa ya.